2018an gaude. Emakumeok, gizartean gaude. Zientzilariak, abeslariak, katedradunak, artistak, edo eliteko kirolariak, besteak beste. Baina erdiak izan da, ez gara benetan erdiak. Esate baterako, 585 Nobel saridunetik, 48 besterik ez dira emakumeak. Goi kargudunen kasuan? Europan, 133 emakumeak dira. Eta 67 gizonak. Politika arloan, proportzioan, lege biltzarkideen artean, 137 emakumeak dira. Eta 173 gizonak. Munduko estatu buruen artean, 99 besterik ez dira emakumeak. Estatu mailan, emakume gehiago graduatzen garen arren, katedradunen 120 gara bakarrik emakumeak. Gipuzkoan, lan berdina eginez, 125 gutxiago irabazten dugu. Gure denboraren 161 gehiago, eskaintzen diegu familia eta etxeko ardurei. Pentsioetan ere, 134 gutxiago kobratzen dugu. 2018an gaude. Gizarte honen parte bat gara. Zehazki, erdiak gara. Baina ez gara benetan erdiak. Ez da pertzepzio kontua. Bistakoa da. Datuak, errealitatea, ukaezina da. Baina ez da aldaezina. Europan desberdintasun txikiena duen lurraldetako bat izan nahi badugu, has gaitezen desberdintasuna agerian uzten. Gurekin bat egin nahi? Gurekin bat egin nahi? Gurekin bat egin nahi?